Mohamed Ali eta Olinpiar Jokoak, elkarri kateatutako bi uztai. Olinpiar Jokoek abiatu zuten Aliren mitoa, eta Alik dizdira eman zien Olinpiar Jokoei. Erroma 1960, Atlanta 1986, Londres 2012. Erroman boxeolari, urrezko domina paparrean. Atlantan omen du, zuziria eskuineko eskuan, Parkinsonaren dardarazioa eskerrean, zuontzia pizten. Londresen irekiera ekitaldiko atretzo simboliko, zutik egoteko laguntzaren premian, Parkinsonak eta dinak bakurrarazia. 12 urterekin bizikleta lapurtu zioten, eta lapurra jipoitzeko asmoz hasi zen boxeoan. Mendeku gozea azetzeko modua izatetik, obsesio izatera pasatzen boxeoa. Luisvilleko kaleetan ibiltzen zen, aireari ukabilkadak ematen. 18 urterekin irabazi egin zituen amateur txapelketa ia guztiak, eta 1960ko Erromako Olinpiar Jokoetarako sailkatu zen. Alik orduan oraindik Cassius Clay zen, urrezko domina irabazi zuen Erroman, pisu erdi astunetan, 75 eta 81 kilo artekoetan. Alare, iaia dominarik gabe geratu zen. Ez borroka galtzear egon zelako, Olinpiar Jokoetara ez joatear egon zelako baizik. Zergaitik, hegazkinean bidaiatzeak izutzen zuelako. Joe Martin entrenatzaileak 3 ordu pasa zituen, Aliri sinestarazten ezin zuela Italiara itsasontzian joan. Eta ez zegoela trenbiderik Ameriketako estatu batuetatik Europara. Ali Olinpiar Jokoei uko egiteko prest zegoen, hegazkinean ez bidaiatzeagatik. Berak eta bere ingurukoek bazekiten boxeolari handia izango zela, Olinpiar Jokoekin edo Olinpiar Jokorik gabe. Azkenean ordea, hegazkinean sartu zen, babestuta, bidaia guztian jantzita eraman zuen, berak erositako paraxuta. Izan ere, reina zen Alik egan egiten zuen leku bakarra. Tximeleta baten gizan mugitu, erle baten gizan ziztatu. Esan ez laburbildu zuen bere estiloa, Sonny Listonen aurka pisu astunen munduko txapelketa jokatu aurretik, 1964an. Ali ezaguna egin zen Erromako hiri olinpiarrean, aurrena oso adeitzua zelako gainerako kirolariekin, Olinpiar hiriko alkate deitzen zioten, gero bere borrokatzeko estiloagatik eta urrezko dominagatik. Pietxikovski poloniarraren kontra irabazi zuen urrea. Lehenengo 2 borrokaldietan poloniarra izan zen nagusi, 3. estatu batuarrak jipoitu egin zuen, eta kaoa lortzear egon zen. And there's the bell ending the fight. Both fighters gave their all in a grueling 3 rounds of torrid fighting. The decision goes to Cassius Clay of the United States. Pietrkowski graciously congratulates him. And then Ziggy's cornermen also acknowledge Clay's masterful boxing exhibition. Ez zuen urrezko domina soinetik kendu 2 egunetan. Urrezko dominarekin lo egin zuen, gaizki, baina ez zitzaion sola. Olinpiar txapelduna nintzen. Alare domina, arrotasunaren simboloa, Ohio ibaira bota zuen etzera bueltatutakoan. Luisvilleko jatetxe batean ez zioten janaria zerbitzatu, beltza zelako, eta amorroaren amorruz domina putxura bota zuen. Atlantako Olinpiar Jokoetan, 1986an beste bat eman zioten. Eta atzera bueltan mitoa hasi zen. Mitoa bai, baina zur eta haragizkoa, gertukoa eta konprometitua. Eta halaxe agertu zen Atlantako eta Londresko Olinpiar Jokoetan ere, ez zur haragizko mito, baina hauskor. Rioko sua piztu da, Alirera itzali da.